Bazakian negozioarekin jarraitzen duala Mendiarrainen. Ustelduta-ago. Herrerentzat hona izan daitekeen proiektu bat erakusteko bildu zaituztet. Merkataritza gunea? Etxe bat alokatuko dugu. Ta antxe biziko gara. Txantxeta zabiltza ezta. Jakinduk zerbait Teresa Larreaz. Beste bisite bat egin behar zioago. Baina lengoan nik hona idiat. Arraldeko herritarren merituaren domina emango dizute. Ez duzu nirekin irten nahi. Aitzakaren atxete zabiltza? Zer gertatzen da, ben? Naia, zuera. Alicia, ez dakit ze esan. Sentitzen dut. Sentitzen duzula? Mesedez, German, droga trafikoan ari zara. Jentxia hotxa, mesedez. Nuen horrelako zerbait espero zugandik. Lotxatuta nago. Enazazu epaitu hain azkar. Behartuta sartu nintzen, enuen beste aukerarik izan. Lotxa behar da hori esateko. Egia da. Langileak bota eta ontziola itxigarko nuen bestela. Izarra baitu zutenean hasi zen dena. Erreskatea ordaindu eta dirurik gabe geunden. Ze egin behar nuen, zuk badakizu zenbat kostazitzaidan madaria galtzatzea. Eta zuk ze uste duzu denak balio duela? Konturatzen zara? Familia arriskoan jarri duzu horregatik. Bai, badakit. Eta horregatik saldu dut enpresa neurri batean. Bai, jakina. Arazoaren pixua Abeli eta Kandidori utzita. Enoen usteain koldarra zinenik. Eta orain zer, Nola sartu duzu Mendiarrainerek negozio zikin horretan? Ez da insimplea, Alicia. Harrapatzen bazaituzte pentsatu duzu ze gertatuko den gurekin? Egunero. Utz egin diazu. Alicia, nola zoaz? Sofara. Utzi, neu joango naiz. Nola zoaz? Oera, nekatuta nago. Hitz egin dezagun. Soba, ez daukat hitz egiteko gogorik. Baina eskua minberatuta daukat. Lukas, itxeri. Ez du kontuatzen zara zer egin duzun. Entzun diozu medikoari. Tendoia moztu duzu ia. Eskua elbarri geratzeko. Bai, badakit. Zer duzu, Lukas? Handia izan bardu galako astakiri bat egiteko. Kontaidazu. Lagundu egin edizuke aldudan neurrian. Osaba, ez daukat inolako arazorik, bale? Ukatuta ez duzu zer lortuko. Lukas, gertatzen daizunak konpontzen saiatu bat zenuke. Ez dut uste ikerne denik arrozoi bakarra, zuk baduzu beste zerbait. Eta barrua jaten ari zaizu. Zeratik ez diazu kontatzen. Mira, Soba. Kontu batzuk norbera konpondu beharko dira. Baina atzaude bakarrik, Lukas. Eta eskertzen dizut. Baina oraingoan ezin dit inork lagundu. Lukas. Bale, lasai. Mira, bi haritzen gu nahiarekin, bale? Orain, noera noa, nekatuta nago.
Ba bai. Nahiak zekoan zubiko harripusketa bere harri bilduman. Nondik atera zuen? Unairen gelatik nonbait. Despistatuta zegoenean hartu egin nion. Hemen daukazu? Bai. Laborategi batera eraman behar dugu. Nau arduratuko naiz horretaz. Abel, gero eta gertuago daukagu egia. Hala dirudi? Baina, kontu zibili behar dugu. Begira zer gertatu zaio Iboni. Errugabea da eta Unairen heriotzagatik ordainduko du. Olga, ez dute epaitu. Geu arduratuko gara egia azaltzeaz. Gixejoa. Ezki pasatzen egongo da. Bisitatu egin nahi dut, baina ez dakit nola susmorik piztu gabe. Ez, Olga, ez. Zuk ezin duzu, oso arriskutsua da. Nola azalduko duzu berarekin daukazun harremana? Bai, arrazoi duzu. Baina ez dut bakarrik utzi nahi. Lasai. Nagoan naiz. Ez du inort susmorik hartuko. Nire bilobaren ustezko hiltzaila da, ez da? Baina esaiozu, ahalegin guztiak egingo ditugula hortik ateratzeko. Zango dio. Harri honek Unairen hiltzaila aurkitzen laguntzen digun. Bai. Claudia ez da urruti ibiliko. Claudia. Egia jakindakoan, inork ezin godu sinistu. Batez ere Andonik. Ziur zaude, Andonik ez daukala zerikusirik. Olga, urtea dira Andoni ezagutzen dudala. Ez daukat inolako zalantzarik. Ba, hala izatea espero dut. Eseri lasai, Venantzio. Oraintxe ekarreko dizu zerbait, salda pixkat? Ez, eskerrik asko. Baina oso goizkaiki zara eta ez duzu saldu bila. Urduri nengoen medikoak zer esango eta horregatik. Dena den, naiz goze, benetan. Baina orain lasaiago zaude, ezta? Hobeto dituzu analiziak. Bai. Laster joan beharko dut hemendik. Ez, Venantzio. Oraindik ez zara erabat sendatu. Ez da sendatuko ere. Baina tratu bat egin nuen Aliziarekin. Eta iritsi da momentua. Ez, jauna. Gatxo zaude eta zainduta egon behar duzu. Hitz egingo dut nik Aliziarekin. Ez. Nahikoa egin duzu nigatik. Orain niri dagokit Aliziarekin hitz egitea. Konta jozu zure gaitzarena. Egia jakinda agian iritziz aldatuko du. Ez dute zertara behartu nahi. Egongo da moduren bat Aliziaren gana hurbiltzeko. Bueno, edo zer behar baduzu, badakizu laguntzeko presnago. Eskerrik asko. Gizon ona zara, Germán. Ni ere eskerrak eman beharrean nago. Zer ba? Zugatik ez palitz, ez ginateke hain ondo egongo naia eta ni. Bultzadatxo bat behartzen duten. Tira, esalda ekarriko dizut. Germán. Bai? Zu ondo zaude? Bai, zer ba? Isil-isilik egon zara goiz osoan eta... Ez kezkatu, ondo nago. Beraz, gozaldu gabe utzeitu amak. Bai, ogi arrekin zaio eta kafeak urtzekin ematen zuen. Prosaka ibili da nonbait. Zer raroa. Bai, iratzar gailako zon mendio jo. Orain ulertzen dut. Pentsa nolako morerekin jekinen. Pazientzarekin hartuko dut goiz orduan. Bai, gaur lanako gorri marko duzu eta txantxa gutxi. Kontuan hartuko dut. Emazatoz nekin kafetxo bat hartzera? Eskerrik asko baina lanera joan behar dut. Baina gorde hurrengo baterako onbetea, Bai, Parisera egin zenuten bidaia kontatu behar didazu. Ura jaztua daukat.
Bueno, kontatu ahala, gogoratu egingo duzu. Ondo da. Lukas, zer gertatu zaizu? Zauri bat, besterik ez. Sakona da? Ez, lasai. Maite, inportezko da dizu Lukasekin hitz egin nahiko nuke. Bai, egongo gara beste batean. Bueno, sendatu. Agur. Kaixo. Egunon. Zertarako ditu didak. Zamuz hartu dik Aliziak. Gaizki, nola ba? Zer kontatu diok? Egia. Oraindik tximetraino sartuta jarraitzen duela ere, bai? Dena entzun zian. Eta esan dio zergatik sartu nintzen? Bai. Eta zergatik asa izen mendiarreinen trafikatzen? Ez, hori ez. Baina hitz egiten hasita, egia osoa kontatu barioan. Egoista bat aiz. Egu aiz hemen egoista bakarra. Egu asintzen iretxan suelto hitz egiten. Eta min eman nioan Aliziari bat ere premiarik gabe. Ik deituta jo ninduan iretxera. Eta kasualitatea izan zuan Alizak entzutea. Nire bizitzan sartu eta nik egiten dudan guztia aurpegiratzen ibiliko ez baintz, ez zuan hau gertatuko. Arazoa duk, egiten duan guztiak familia osoak akasten duala. Beraz, eskubia diagu arrazoiak jakiteko. Min handiagoa baino elikek ekarriko. Egin duana baino handiagoa? Sartu horretik pentsatu baruen ondorioetan. Pozikago Aliziak jakin duelako, ez da? Erraz jarriko duk orain nire kontra. Ni beti ere zilborrari begira. Bantzun ondo. Ez diat inungo interesik Alizia ire kontra jartzeko. Inoren laguntzari gabe lortu duk hori. Pozikago, bai, egoera honekin. Ez esaten ari aiz. Gozatu egiten duk ni sufritzen ikusita. Eta horretarako Aliziak ere sufritu egin behar badu hiri bost. Txorakeriarik esan. Hori alabalitz, aspaldi kontatu nian hau guztia. Ja. Gainera, familia osoa sufritu diko nekin. Baita unaik ere. Etzak unai aipatu. Berak etzekian ezer. Okerago. Dendena jakin zidan hil aurretik. Ze? Onartuko guen dagoeneko Ikernetan elkarrekin gabiltzala, ez? Bai, garbi utzi dan atzo. Oso gustora godek elkarrekin. Eta ezerk ez dik hori aldatuko. Aitor, nik ez dia zuen harremana izorratzeko asmorik. Ikerne gustora bazagok, denaut artean sartuko. Ala esagopa. Oso zoriontsu. Orduan, zergatik jartzea izain urduri beraren gana hurbiltzen aizenean? Ni nauk urduri jartzen. Baina etzaida gustatzen elkarrekin gaudenean irekin topo egitea. Ba, eu konbidatu ninduan atzo? Ikerneren gatek eginean. Ara? Orduan faltan botatzen naik. Inuxentea. Pena ematen diok. Bakarrik dago, lagunik gabe gelditu baiz. Eta errukia sentitzen dik iregatik. Ba, saiok ez kezkatzeko. Konpainia bardoanean ez zaukat arazorik inorekin geratzeko. Oso ondo, pozten hauk. Ikordea, Ikernez gain, ez daukak lagun askorik, ez? Izan duk denbora arraldean integratzeko. Ez kezkatu negatik, Lukas. Ikernek era bat betetzen naik. Ja. Eta Ikernerekin mozten duanean, zer? Zer ingo duk? Desiatzen dago, egun hori noiz iritsiko. Egon adi puskatea, Lukas. Joder, nekagarria ez. Maidak bakea, Ze? Zeinak egin dik zauri hori? Norekin ibila ez borrokan oraingoan? Inorekin ez. Ez daiz sekula aldatuko. Kaixo, Lukas. Haupa. Ara, falta zena. Txilo puta. Ez dut aguantatzen. Ongi etorri klubera. Ta? Zer daukazu hor? Ez errez, kuterrarekin ebaki bat. Joder, que daño, no? Euk esan nioan, unaiti? Ez. Eta nola jakintzian? Zakiat. Ona etorrita zuzenean galditu zidan. Madariga enpresari buruz egin nahi dizut. Familiari buruz alegia. Eta egia nahi dut. Egia zeri buruz? Drogarekin trafikatzen duzue? Nork esan dizu hori? Horrek orain ez du inporta. Esan, egia edo gezurra. Egia kontatu nioan. Pentsatzen diat, bai. Eta zertarako, zenbat min emate joan ikusteko? Egia esan nioan, egia besteik ez. Ik sartu gintu ala txerikeria honetan. Zer gertatzen da hemen?
Eskerrik asko, Kar. Eta ik ez zidak sekula gehiago hitz egin. Sentitzen diat. Agian enian ezer esan behar. Lasai, ondo egin unen. Hartar arrisku guztien jakinean gauden. Bai, baina batzuetan gauzak beroan egiten ditiago eta... Azetu Ikar. Eta eskertzen dinat, ere konfiantza. Esan egin bernean, bestela ninduan lasai egongo. Orain danok zakiago zer dagoen. Bai, baita Aliziak ere. Aliziak ere bazakin. Apa, hemen arraldeko tximista. Utzi mezua eta gerokoak. Tximista, not zaude? Badakit azerez daudela eta ulertzen dut, baina ez dara gauzan agertutak kezkatuta nago. Tximista? Dekari nintzen. Atxurin nengonan. Atxurin egin duzulo? Lo edo. Atzokoa eta gero ezin izan dinat askorik egin. Zergatik ez dugula da hitz egiten, mesedez. Zertarako, ez zagon hitz egiteko askorik. Beste senargai bat daukan, ez? Ba, listo, hortxe bukatzen duen kontua. Baina nik ez dut maite. Nik zu maite zaitut. Orduan zergatik ezkutatu didan, eda? Asiratik egia esatea zunan normalena. Uste nuen ez denuela ulertuko. Iran oso desberdina da, emakumoekin batez ere. Kontatu nahi nizun, baina... Baina ez zidan kontatu. Ez fidatzen nitaz. Ez zintzo jokatu, neda. Nik parez pare erekin inan bihotza. Ez dinat ezer ezkutatu. Badakit, baina enuen aurkitu egokia. Ja, zeta noiz kontatu behar idan. Ez kontza egunean. Barkatu, tximista gaizki jokatu dut. Bai, joder, orentxe etzegina zer pentsatu. Etzeginat benetan maite naunan edo paperak lortzeko bakarrik ezkondu nahi dunan nirekin. Etzazu horrelakorik ezan. Enuk ez dekula horrelakorik egingo. Etzegina zer sinestu. Sukaldera noan. Eseri lasai, Lukas. Esku horrekin ez da lanerako. Ba, utzi, ez di minik ematen. Eskarrik asko. Kaixo! Kaixo, naia! Haupa. Ijone, erabik mitzegen nahi dut. Sukaldera noa! Bale. Naia, eseri. Zer gertatu zaizu? Ez errez. Ebaki bat, edalontzi batekin. Eta mina baten dizu? Piskat. Bira, naia, atzo ikusi zenuena... Bueno, ez ditxu ezautzen duzu, ezta? Bai, musukari zineten eta? Bai, baina gu ez gara... Nik nahiago dut Ikernerekin ibiltzea, baina ez ditxu ere oso guapa da. Gainera, Ikerne orain Aitorrekin dago. Bai. Oso nezkazkarraztara, Bai. Mina. Bueno, pixkat. Gora jungo naiz bendaldatzera, bale? Bale. Egon horrein dator. Oraintxe makarroiak, poletje? Bale. Kaixo? Kaixo, Aitona. Kaixo, Berantxo. Aia. Sendatu zara ja? Abeto nago. Nekatu xamar, igual. Baina, ikustezu, onaino iristea lortu dut, behintzat. Faltan botatzen zaitut. Noski, lehen bilok hemen bizi ginen, eta... Ja. Ta? Amatxo faltan botatzen duzu? Bai, gauetan batez ere. Tarduan? Zergatik etzoaz berarekin bizitzera? Baina orduan aita botako dut faltan. Egia? Kaixo, ma. Kaixo, bazana.
Leok etxetik botan hau. Aste bete daukat etxetik alde egiteko. Benetan? Baina koldoren gatik? Bueno, Milenaren gatik batez ere. Egia esan ederki korapilatu duzu dena. Ai, mi txika, ez du nahi egin? Badakit. Beira, oraintxe bertan etxetik kaldo ingo nuke alizan eskero. Nora? Bio que se do, Nora. Apa itxaso. Kaixo. Oa etxera nahi badun. Neu geratuko nahu. Etxera? Ze etxe. Zer gertatu zain ba? Bueno, zer ez. Leorekin azertu naiz. Sekula estugu konektatu eta etxetik botan hau. Bueno, ba, etorri gure etxera nahi badun. Benetan? Ai, baina emozionatu gabe, Ez, Kevin itzuli bezain pronto hanka egin beharko du. Ai, eres un sol. Bira, neska daukasulako, Bestela zurekin abereatuko nintzen. Eta irize gertatzen zaik. Nei, ez errez. Nola ezetz. Zurekin abereatuko naizela esan dizut, eta behira sarpegi jarri duzun. Nedak. Senargaia din iranen. Banekin azkenean ez da horrek. Bueno, tximista, egongo duk azalpenen bat. Gaizki ateratzen zaidan dena. Erge lutsa nau. Pero que tu dice? Munduko tipori jatorren azarata. Naia, segi gora eskoak argitzera. Bale, orantxe torko naiz ez mugituen. Ederki politia. Zer esan dizu medikoak? Okerrena pasa dela, hobeto nago. Baina alte eman dizu? Bai. Orduan badakizu. Alizia. Utzi bogan geratzen. Bilobak hobeto ezagutu nahi ditut. Ez. Alizia, mesedez. Asko daukagu hitz egiteko. Ez ni ikutu. Eta arraldetik kanpo nahi zaitut. Badakizu. Nire abokatua zurea gazkarri da harremanetan. Bai, nidea, gaur ez duperarekin hitz egin. Bueno, ia lehen adosten duten dena. Bai, honena izango da denentzat. Ondo indugu abokatuen eskudetan utzita. Holan, behintzat ez du guztabidatuko horren inguruan. Eguerdion. Apa, kaixo. Email bana, bidali dizuet oraintxe. Bilera egun aldatu dugu. Ok, begiratuko dut. Neupe bai, eta zeo zer bada komentatuko dizut. Hau zondo? Bueno, ni banoa bazkaltzera, berandutu egingo zait bestela. Zu, bazatoz? Bale. Bai, ea zerbait jaten dudan neuk ere. Ok. Venga, gero arte. Agur. Esan aingeru. Gaur, bai, gera gaitezke. Zer dutan? Ondo, joango nahi zure bulegora. Ados, gero arte. Kaixo, ama. Aitor, etzaitut ikusi. Ze, etxera zahaz bazkaltzera? Ez daukat astirik, zerbait hartuko dut kalean. Arratsalde konplikatu izango dut gaur. Lan asko? Nahi baino gehiago. Animo? Bai, beharko. Gauen ikusiko zaitut. Bai, agur, ama. Zer behar duzu? Zer geroan tabernan hitz egin? Jakina, nahi baduzu bezero guztien aurrean hitz egingo dugu atzo jakin nuenaz. Baina, erotu egin zara, nola sartu zara salsa horretan? Aurrekari penalak dituzu, kandido, ez zara konturatzen horrek zer esan nahi duen? Bai, baina nuen besteako ererik izan, Germanek sartu gintuen badakizu ezta? Hori ez da hitzakia. Lehenbailen erreakzionatu behar duzue. Baina ez duzu. Ez gara lasaiatu, mila aldiz Alizia, baina ez dugu eusten. Mehatxatu egiten gati uste etengabe. Egonko da moduren bat, ez? Zerbait egin behar duzue. Ara, Alizia, ni ere nago arro egindako gaz, baina atzera begiratzeak ez digu ezertarako balio. Eta orduan zer, Ez duzu ezer egin behar? Azkenean harrapatu egingo zaituztete. Eta zer gertatuko da gurekin, Kandido? Zer esango diezu alabei, Bueno, lasaitu zaiz den, mesedez. Lasaitzeko? Eta ni? Nik orain kartzelara joan beharko dut dena jakiteagatik? Hori ez da gertatuko, Ez da gertatuko nien hau gain ziur. Alizia, izan konfiantza pixka gugan.
Aldugun guztia egiten ari gara. Tabelek badaki? Bai. Gero jakin zuen. Izugarria saretu zen Germanekin. Baina orain gauza batzuk gertatu dira eta negoziatik kanpo dago. Zer gertatu da? Mehatxatu egin zuten. Zergatik? Ez, Alicia, zenbat eta gutxiago jakin, hobe. Eta Abeli, ez esan badakizunik mesedez. Eta German? Laguntzen ari zaizu honetatik ateratzeko? Badakizu nolakoa den. Beti izan da koldarra. Oraingon ere gure gain utzi doa, ardura guztia. Lasai, Alicia. Ateroko gara honetatik ere. Leo, azukrea pasatuko idazu mesedez? Bai. Daukatuko dut. Bai? Hola, Pitu! Ze moduz? Aizu, diru eske deitzen duzu beti, ha? Itzengo dugu asteburuan, okei? Ze moduz Amona eta Argi? Ondo? Bueno, eman musu bat nire partez. Aizu, Pituzi, hemen aitatxo dago eta zurekin hitz egin nahi du. Ah, okei, ondo da, lasai. Bai, ez kezkatu. Oso ondo, mi amal. Txau, txau. Sentitzen dut, etzuan zurekin hitz egin nahi. Zeu betzar asko alegin du, ez? Barkatu, baina nik ez dut umea presionatuko, okei? Bueno, alegin bat eskatzea besta inbesterako, Ezu, hurrengoan hobeto pentsatu gauzak egin aurretik. Zeu bakarrik sartu zara saltza honetan, beraz? Zeuri dago kizu ateratzea. Kaixo, ama. Kaixo, maitia. Barkatu bazkaltzen hasi zana, baina bora itzuli behar dut, lehenbailen. Lasai. Egon zara aitona benantziarekin? Ez dut ikusi gargo izan. Bai, bogan izan da. Hobeto tratatu behar zenuke. Ez da bidezkoa zure jokabidea. Gaixo dago. Ez, alta eman diote. Beraz ez dauka zertan gurekin geratu. Etxetik bota duzu? Eta zen eduzu egitea, Abandonatu egin gintuen, eta gutaz aztu. Ez da sekulan itaz kezkatu. Zerratik lagundu behar diot nik orain, Ma emaiozu aukera bat. Entzun zer daukan esateko, agian orduan ulertuko duzu. Hori ez dago ulertzerik. Denok egiten ditugu akatsak. Aukera bat merezi du. Esan egi, ama. Ez duzu jakin nahi zergatik abandonatu zintuzten. Alde egiten utziko diozu, berarekin hitz egin gabe. Barkatu Ikerne. Baina bogara itzuli behar dut.
Badakizu ez da. Utxe egin diguzule da. Tximista lur jota dago. Nola izan zara kapaz? Asko sentitzen dut. Gaizki jokatu dut, baina konturatu naizenerako. Berandu egide zertarako. Eta okerrena ez da gezurra esan diguzula. Tximistaren sentimenduekin jolasean ibili zaran eda. Nik enion minik eman nahi. Egoera zaila da zurea. Badakit. Baina hori ez da itzaki egin duzun egiteko. Zergatik sinestarazi diozu tximistari maite duzula? Nik maite dut tximista. Esan bai, baina. Oso krudela da egin duzula. Ta enuen alakorik espero zuan. Gauz asko egin ditut gaizki. Baina tximistarena ez da gezurra. Egia da, Joana. Benetan maite dut. Ta ez dakizu nolako pena emate didan bere galdu izanak. Ja. Baina zuk senargaia daukazu. Eta tximista bakarrik geratuko da. Nik ez dut zain maite. Izartutako ezkontza bat da. Baina orduan zergatik etzen nuenuko egin. Ez da hain Iran ez da Euskal Herria. Ez dakizu nola pasatu dudan. Ba horregatik esan behartzen nion egia tximistari. Ja, baina munduaren beste muturrean nago. Familiaren gandik urrun. Enituen arrizkoan jarri nahi. Ulertzen? Ez dakize pentsatu. Ez da nizuen zintzen egoera. Ez zintuztean arrizkoan jarri nahi. Zaidena bakarrik ordenuen, enekien nola kontatu. Eta gutxi iruditzen zaizu? Arazoi duzu. Zaukat parkamenik. Iranera itzuliko naiz eta listo. Kafe bat? Aingeru, harira. Udaletzera bueltatu behar dut. Lasai, ena izutzatuko. Andonik badu droga trafikoaren inguruko susmorik. Noski ezetz. Beraz, madare gatarrak ez daude zeintzapean. Nagusia orduri jartzen hasi da eta badakizu. Kasu horretan esaiozu, niri deitzeko zuzenean. Badaki nahi duenean harrapatuko nagoela. Esaiozu zeuk ikusten duzun horrengoan. Ez didazu erantzun. Ez. Madare gatarrak ez daude zeintzapean, eta Andonik ez dauka izaren susmorik. Eta zer pentsatzen du, zehazki, gure Andonik? Hitxo eta indio, atxilotuta. Arraldeko droga trafikoa desagertuta dagoela uste du. Ondo da. Hala ere, ernibili. Badakizu, nagusiaren aginduak. Ez dut inoren agindurik behar. Nik oso ondo egiten du nire lana. Zuek, Euskal Honon egongo zineten nire babesik gabe. Lasaitu zaitez, Claudia. Inork ez dizu ezer leporatu. Bukatu dugu? Bai, bukatu dugu. Agur. Zer, ondo sartzen da, ez da? Primeran, Igone. Faltan bota duzu boga, Ez zara hemendik moitu goiz osoan. Zure konpainia, hoxe bai faltan. Eskarrik asko. Badakizu, hemen gaudegu egunero. Etxezuluan sartuta aspertu egiten naiz eta hemen entretenituago nago. Ondo egin duzu gona etorrita. Primera zainduko zaitugu. Eskarrik asko, Igone. Kaixo. Bukatu duzu egun korearekin? Bai. Esan diot Igoneri, ez dagoela boga bezalakorik. Kontu bati bueltaka ibili naiz. Zergatik ez dugu antolatzen familia bazkari bat? Ez da ona nahien arteko ezin ikusia. Eta zuk eman behar dizkidazu familiari buruzko aholkuak? Badakit, egokiena naizela eta nien nintzateke joango, baina onena nahi duzuentzat.
Ez dut hori buruz hitz egin ere egin nahi. Gainera, badakizu zeinari den hemen familia izorratzen. Ez dakit banik. Zu zeu ere ari zarela esango nuke? Ni? Bai. Jakin, Naia Germanen alaba dela eta ahalegin guztiak egin dituzu umea gurasoengandik aldentzeko. Isildu zaitez. Ez daukazu ideia putarik ere. Naia, nire alaba gehiago da zure biloba baino. Eta ez dizut hitzerdirik ere entzun nahi nire hiru alabei buruz. Barkatu. Iritzi bat besterik etzen. Ba, ez dizu inork eskatu. Agur Igone. Ai, agur. Nos? Ba ez, ama, lanpetute gabiz. Lako estazu? Lako doztazu berbetan? Ez. Tira, bai. Bai, ama. Bai, ama. Agur. Agur, ama. Ai, Lore. Ai, gogaikarria da, ama. Elkarrizketa guztiak horrela mozten badizkiozu? Bestela ez da isiltzen. Ui, noren antza izango du. Broma gutxi, Hau seria data. Ze gertatzen da ba? Barraldera etorri nahi du egun batzu pasatzera. Ai, bueno, ez da horren besterako. Seguru hotelean gela merkeren bat topatuko duela, ezta? Aurkituko nioke zerbait, bai? Ez, arazoa ez da hori. Ez daki homoa naizenik. Ze? Kilometrotara nabaitu zaizuta. Bai, baina amarekin desberdina naiz. Beti disimulatu izan dut. Gainera oso gutxi ikusten dugu elkar. Gabonetan azkenengoz. Txus, zure ama da konturatuko zen. Gainera zure luma ez da erraz disimulatzen, Aizu ez uste duzu, nik ere bak ikizon plantak egiten, Beira. Ai, Gloria, zengo du nik orain. Ez aiozu egia, Amari. Ba, izuek ez duzu Pilar ezagutzen. Bihotzekoak emango dio. Txus, ulertuko du. Ama batek dena uler dezake. Nirak ez dakipa. Plan batut. Ze plan? Ba, neska laguna dudala esango diot, dalkarkin bizi garela. Joe, txus, mesede. Ze okurrentzia. Ze, biotako zenek izan nahi du nire neska. Erantzun? Ez da pentsatu, Ai, Lore, egun batzuk izango dira. Zuzuk ez duzu pentsatuko ama etxe ontara ekartzea. Bueno. Txus, hitz egin zazu garbi. Ai, egun batzuk izango dira. Zuetako bat etxean dagoenean, ba, enlastan ematetak itxo. Baina, zuet zaude burutik sano. Bueno, ni lanera noa. Bueno. Kontatuko diazu nola bukatzen den dena. Agur. Gero arte. Ez. Lukas! Zertatu zaizu? Ez da ezer. Istriputxo bat, besterik ez. Ez zinen istilu batean sartuko, ez? Galdera bera egin dizure noi fantasma horrek. Kasualidadea, ez? Lukas. Egia data? Esko ikusita hori pentsatu duzu. Istilutan sartu naizela. Kezkatuta naukazu. Horregatik aldetu dizut. Ez ditxurek iliatu nintzen atzo gogan. Nahiak ikusi gintuen eta ondoren eztabaida izan nuen zure aitarekin. Amorruz edalontzi bat hautsi eta ebaki egin nuen. Besterik ez. Beraz, lasai egon, nahi inorekin borrokatu. Eta arrazoi zen nuen Ikerne. Hobe duztu nigandik urrundu. Atzazu hori esan, lagunakara. Ez. Nik ezin duz zure laguna bakarrik izan. Mine ematen dizu ikuste hutsak. Baina hori ez da justua. Mira, noizbait maite izan banauzu, urrundu zaitez nigandik. Mesedez. Ondo da. Mese, Lore. Ez, txus. Tira, polita. Utze zure mutia izaten. Ez da pentsatu, Egun batzuk izango dirata. Ai, ez zaitez astuna izan.
Horrela eskertzen didazu nire diskretasuna? Mesedetxo bat baino ez da. Doa la hotelera, hemen ez da olekurik. Jonekane, neska lagunarekin bizi naizela uste du. Nola bidaliko dupa hotelera? Hori zeure arazoa da, baina gu ez gara zure jokoan sartuko. Zergatik ez? Ba ez dugulako gura. Homosexuala zarela esan beharko zenioke amari. Baina tira, hori zure erabakia da. Alanda be, nik ez dizu lagunduko guzurrik esaten hori ez. Ailore, zergatik zara ingo gorra nirekin? Merezi duzulako. Oso erraza da. Iruzpalau egunean elkarrekin lo egingo duk, eta kitxo. Ze? Ez dizut eskoa sartuko, Falta zana? Ama datorrenean aurkeztuko dizut, eta zuk denari baita kitxo. Lotxabako alango hori. Ekane mesedez. Eta naroa zer? Zure ama etxe ontara bator, naroa nora jongo da. Hotelean heliok eta ezer kobratuko ez, zuzendaria da. Muturra behar da gero. Txuz, ez da pentsatu be. Lagun txarra zara. Gura duzuna, baina ahaztu ideia zoroiek. Agur bai. Joana, ze modu zaude? Bueno. Ibon eta zu... Ama, ez dut hortaz hitz egin nahi. Zure kezka hitz egiten ikasi behar duzu. Bestela, gogoratu ze gertatu zitzaizun Xabirenarekin? Oraingoan desberdina da. Bueno, ezer behar baduzu hemen daukazu badakizu, ezta? Eskerrik asko. Baina ondo nago. Gainera terapiak asko laguntzen dit. Kaixo, kalean egin dugu topo eta bueltatxo bat eman dugu. Kaixo. Orain merezitako merienda. Eskerrik asko, konpainiagatik. Gustura egiten dut. Ama, bi txokolate bero prestatuko mesedez. Bai. Ze? Enauzu agurtu behar? Zertarako, gero nerekin sartzeko? Joder, neska, uste baino tuntunagoa zara. Zaztikutara. Bueno, neskak, mesedez, Ez dut liskarrik nahi. Esaiozu ikerneri okerrena da? Bai, eta zu munduko argiena, ez da? Bale. Mairakarriko izkiazu mesedez. Bueno, baina zuk ze uste duzu. Hemengo markesa zarela? Joana. Zer gertatzen zaizu Joanarekin? Garraztuta bizi da. Ez dauka mutilagunik eta nirea kritikatu behar du. Etzazu horrelakorik esan. Zurekin kezkatuta dagoelako egingo du agian? Haizea. Aitorek ez dio ezer egin. Zergatik kritikatu behar du etengabe? Ba... garbi hitz egin? Esaiozu Aitorrekiko jarrerak min egiten dizula. Baina, inporta zaiola uste duzu. Ez dakit, baina... bestela, gero eta gehiago urruntuko zarete? Aizpak zarete. Seguru, izugarren maite duzuela elkar. Bai. Baina batzuetan nere honetik ateratzen da. Hori ere, aizpen artean normala da. Eskerrik asko. Kaixo, Olga. Arratsaldean. Ez da oso ideia honen abiltzea, Claudia? Lasai, etxera joan da. Zer kontatu behar zenidan. Analizien emaitzak heldu dira. Eta? Harrian odola arrastoak topatu dituzte. Benetan? Froga garrantzitsua daukagu eskuartean. Ba, odolori istripuan hildakoenekin alderatu behar da. Ta norbaitenarekin bat egiten badu, txosten judiziala faltsua zela frogatu izango dugu. Lortu dugu, Abel. Poliki, Olga, oraindik ez. Lehen bizi odola alderatu behar dugu. Kaixo? Kaixo, Leo? Kaixo? Zerraroaz, hemen ez? Bai, fotokopiatzu behar nituen dendak itxita daude eta maite emezea egiten aizait. Aha. Eta nolatan zu ordu hauetan hemen? Klaudiarekin hitz egin nahi dut.
Ba, duela gutxi irten da eta bihar arte ez da itzuliko. Que rabia. Bueno, berbada zu lagunduko dira. Zu bihar bilera daukagu eta ez dakiz errutan den. Begiratuko dut. Bihar... goizeko 10:00. Ba, oso ondo. Eskerrik asko. Bagarrik utziko zaituztet. Txau. Agur, Leo. Bai, gero arte, Leo. Arrazoi zenuen. Hau ez da lekurik egokien abiltzeko. Ez da hori da. Ez da zertaz konturatu. Eskerrak. Torik fotokopiak. Nola, Manoa. Egongo gara. Agur, Abel. Kaixo. Gabon. Zer nahiteke? Jakina. Ze behar duzu? Zurekin hitz egin nahi dut. Afaltzen bukatuko dut. Ez zait gustatzen zurekin muturtuta egotea. Ondo konpontzen saiatu behar genuke. Ja, baina... Joana. Zai gustatzen zuk muturra sartzea Aitorretan nire artean? Ja, baina nik zugatik eskatzen naizelako bakarrik egiten dut. Bai, badakit. Eta nik agian berdina egingo nuke zure lekuan, baina oso ondo nago Aitorrekin. Badakit. Joana, ez dizut eskatzen berarekin ondo konpontzeko. Baina errespetatu zazu gure artekoa. Ondo da. Sentitzen dut. Bai, ni ere zakarra izan naiz azken aldian barkatu. Bueno, lasai. Ez da ezer. Baina hala ere... Joana, zer esan dizut oraintxe? Konforme. Ez dut ezer esango. Egia esan, nire gaizki gelditu naiz bogan. Ba, niri ongi etorri zait, bogan eztabaida izatea. Zer esan nahi duzu errekin? Benantziok dena entzun du, eta berarekin hizketan egon naiz. Bera konbentzitu nago hona etortzeko. Ez dakit nola moldatzen zaren hain ondo berarekin. Gizon jatorra da, eta honena nahi du guretzat. Baina zergatik. Egongo da arrazoi ezkuturen bat. Denok mugitzen gara interesen arabera. Joana, ez zaitez hain mesfidatia izan. Bere biloba gara eta gurekin egon nahi du. Banien hau hain ziur. Emaiozu aukera bat. Ikusiko duzu. Zurekin afaldu dezaket. Jakina. Ikusten? Zuk ere bazeneukan arrazoi izkutu bat, ona etortzeko. Ez daukazu erremediorik. Arana. Ezin duzu hori egin, zergatik ez dugu hitz egiten. Esan da dago esan beharreko guztia, German. Ez zaitut ezagutzen eta ezin dut zure ondo egon. Alicia, mesedez. Ez dakizu zergatik egin dudan. Esan ba. Zergatik. Eta ez hasi aitzakiekin ez dut entzun nahi, ontziola salbatzeko egin zenuela. Horrek ez dauka justifikaziorik. Badakit eta izugarri sentitzen dut. Atzera egiterik banu. Familia oso arriskoan jarri duzu, German. Mesedez. Zaite joan. Utzi bakarrik. Maleta egiten bukatu nahi dut eta. Mesedez. Nik maite zaitut. Eskerrik asko. Pentsatzen dut errenta atera nahiko diozula merkataritza guneari, ez da? Horretarako deitu didazu? Zer da?
Zure poltsikoak ongi betetzeko? Uste nuen zita pertsonala genuela. Zegin duzu Blankarekin? Ez, ezin izan dut. Kanpoan pasa dut aste osoa. Baina etxean bizitzen jarratzen duzu. Banandu egingo naiz, baina gauzak behar bezala egin nahi ditut. Ez dakit, etxaude oso pozikin ikuste, ez? Negozio ez hitz egitera etorri naizelako. Zertara dator mesfidantza, ho? Merkataritzagunetik kanpo ikusi nahi zaitut. Zer? Ezin gara arriskatu. Proiektu horrek tirabira sortuko ditu herrian. Eta ez zaigu komeni. Ez dut onartuko. Herrian nik kudeatzen dut. Eta merkataritzaguneak ez digu arazorik ekarriko. Arriskutxoagoa da Leonor udalitzean sartu izana. Ez zaitez itxutu emakume horrekin. Joka ezazu buruarekin mesedez. Saiatzen ari naiz. Ilaba egia den. Ze badakizu ze gertatzen zaion, hautsak arrotzen da bilenari. Ama, Bai, Laztana. Joanarekin egon naiz. Konpondu dugu gure artekoa. Ze ondo. Asko pozten naiz. Aitona benantzi hori esker izan da. Iker naiz tokat indarrik horretaz hitz egiteko. Ba ez dut ulertzen. Ez duzu zure aitarekin egon nahi izan? Bai, txikitan bai. Baina, ezen sekula gertu eta... Orain, Ezin zara morru horrekin bizi. Orain gertu daukazu, aprobetxatu, barruan dituzun galderak egiteko. ez dakit. Badakizu misiolaria izan zela. Hego Amerikan eta Afrikan ibilia da, eskolak eraikitzen, eta bertako tribuei laguntzen. Misiolaria? Bai, Mozambiken, El Salvadorren, Guatemalan. Eta hori bidaian zazte? Ez. Eztabaida izan dut Osabarekin, eta bogara noa lo egitera. Zer gertatu da? Ama, izugarri kosta zaizu elkarrekin egotea. Ezin duzu dena pikutara bidali eztabaida txatxu batengatik. Uste duzuna baino askoz larriagoa izan da. Ba, ies egin da ez duzu ezer lortuko. Hitz egizazue eta irten bideran bat aurkituko duzue. Izugarri maite duzu elkar. Nola izan zaitezkein persona ona. Bazu bezalako ama batekin normala. Bukatu da. Lasai, ez du importa. Eskatuko dugu beste botila bat. Ez, nahikoa edan dugu. Benetan, Claudia, utzi alde batera merkataritzagunaren proiektu hori. Sentitzen dut, baina ezin dut atzeregin. Martxan dago. Gelditu beharko zenuka. Oso proiektu handia da. Onure ekarriko digu ikusiko duzu. Ena guain seguru. Arazo iturri izango da. Ez. Ez duzu proiektu eberbaz alastartu. Eta egia esan, zure babes eskertuko nuke. Urteak pasatu ditu zoriondoan. Proiektu guztietan lagundu dizut ados egon izarren. Asko eskatzea da babes apur bat? Urteetan ikusi ez dizudan motivazioa ematen dizu alkatetzak. Lan interesgarria da. Ba hori ere ez zait gustatzen. Etzara justua nirekin. Kontua, mesedez. Uda mutil bitxia atara. Bai, baina jatorra ere bai. Seguru. Errotuta nago. Lasai, irekin gauden. Arane da, ez orientxo egin hau. Eta nik ezingo dinat hori sekula ordindu. Maite haut. Ospatu beharko dinago ez da? Ezkondu egingo garela? Venga! Gabon. Gabon, tximista. Gelara noan. Ez, keratuz, banoani. Ez daukan zertan. Baina badakit gauetan telebiza ikustea gustatzen zaizula.
Atxuriko zerbitzari jatorra. Zuk ere ez dakizu nola, laitzen didazun bizitza. Zu gabe, oso zaila izango litzatik egotea. Ezagutu zen mutilik ez diena. Asko estimatzen zaitut zu ere. Ze? Maskotak estimatzen diren bezala? Ez. Gehiago. Zer egiten duzu hemen ordu hauetan? Kafe bat nahi dizu? Ez. Atera horrelako beste bat, mesedez. Ezin nintzen Germanekin egon. Gero nahitek hemen? Galdetzea ere. Ez zait beste lekurik bururatu. Hau zure etxea da, Alicia. Behar beste gara, zaitezke. Eskerrik asko. Aitor? Hombre. Ze, oraindik ez na? Bai, ez denuen lorek hartu. Eta zu? Non ibili zara? Laneko afari bat izan dut. Hain berandu arte? Tira, ez da inbesterako? Eta norekin egon zara, ba? Ba, bezero batzuekin. Ze bezero? Ez dituzu ezagutzen, eta ez izan hain kuskuseroa. Kuskuseroa ni? Ama, zure papera betetzen ari naiz. Rolak aldatu behar ditugu orain. Ez. Baina, astegon buruzure izateko oso berandu da, ez? Bueno, amaitu dira galderatxoak. Ze, zaila da presiopen erantzutea, Bueno, eta zuri zer gertatzen zaizu lorik ez egiteko. Ama, enozen gainatuko. Badakit, defentsarik onena erasoa dela. Aspaldi erakutsi zen nidan. Ai, benetan ari naiz. Arazoren badaukazu? Ez, dena ondo. Ikernerekin ere bai? Bai, oso gustora gaude. Posten naiz. Ta zu? Zer moz Andonirekin? Ondo, baina ez da gauza bera. Nik ez dakit maiten bindutan hauen. Ta, atzen nuke nahi? Jakina, baina, bueno, ez da hain erreza. Gainera orain ez daukat astirik. Ama, hartu egin barko zenuke. Genio ere aldatuko lehizuke maitasunak. Genio txarra daukatala? No, batzutan. Tira, ez izan lotzagabea eta zoaz lo egitera. Bai. Beharra hongo gara. Venga, agur. Agian barkazu nola pentsatu dut. Bai, oso ondo, mila esker. Jarri gainean. Ondo zaude? Bai. Gau txarra, besterik ez. Alicia. Zatoz. Oso gogorra da, maite duzu norbaitek utxe egitea. Oso ondo ulertu zaitut. Nik ere utxe egin izun ez da. Lasai, gaindituta dago. Benetan, barkatu diazu? Bai. Uste nuen sekula nuela egingo. Nire kontrolatu nintzen bestela, enintzela lasai biziko. Amorroak ez du ezertan laguntzen. Eta nire alabena mazara.
Hori nahikoa da edo zer gainitzeko. Ikaragarri sentitzen dut gertatutakoa. Hase, gero ondo da. Aizu edo, non sartu zera ba? Nigo izan etorri Hemen egin dut da. Azkenean elkarrekin! Ai, ze ondo. Ongi etorri, gure jauregira. gira. Berantzeri buruzko informazioa aurkitu dut. Oso persona maitatua da. Nedaren amarena da. Iranera bueltatzen ez usteko eskatzen dit. Aitona ikustera etorri naiz. Ba, ez dago etxean. Ta zu nortzara ba? Lukas, ni naiz, estitxu. Geratuko gara? Oso lepoko politia hokazu. Nedaren amak gutun hau idatzi dit. Bere argaia mendeko bila dabil eta bueltatzen bada arriskuan egongo da. Iritsi da hitz egiteko unea. Dena jakin nahi. Alizak entzun egin zuen German droga trafikoan sartu zela. Horregatik joan dago gara. Eta luzarroan egongo da. Ondo ezagutzen dut Aitor. Tabakin min emango dizula. Oso posesiboa da. Neureko izikin bat izan da. Neure burua bakarri ninen gogoan. Ikerne niren eskalaguna da. Zutzera, inor niri aginduak emateko. Zu esalako koldarra, profe. Hostia esan duzu?